20 kilometroko auto-ilarak Laredora iristeko. Normalean 40 minututan egiten dana, 2 ordu edo gehiago, pazientziagaz. 13.000 biztanleko Kantabriako herri honek milaka eta milaka lagun jasotzen ditu udan, eta gehienak Euskal Herritarrak dira. Hor llega. Si te descuidas el 80%. Urtera bai, 7 urtetan urtera bai. Euskarak entzuten dut, umeakaz eta piztina eta ondartzan, Bilbon entzuten dana baino gehiago. Laredo Euskaldunen atxeden leku bihurtu da. Entzena hemendik korrika egiten eta ikusten dira atletikako kamisetak, errealekoak eta ikusten dozu gero parketan eta jende euskaraz hitz egiten. Hobeto da hemen etxe ondoan egotea, urrinio joan barik eta gutzako errezartun eta diru aldetik merkea. Askok orain dela urte asko erosi zituzten etxeak prezio ona zutelako. 1.500.000. 8 millones de las antiguas pesetas, Eta urteen poderioz, maitasuna eta familiak iritsi dira. El hijo mío es de Laredo, se casó con una vasca y tiene 2 niños. Merkatari eta tabernariak pozik masifikazio honekin, beraientzat abuztua da urteko hilik onena. Esto está lleno de vascos. El 90% de nuestra clientela es vasca. Eta derrigorrezko bisita Laredoko puntala. Denboraldeak txikitu ostean, itxura ezin hobea du turistek gozatu beharreko paisaia.